Azpimarratu nahi dut gaurkoan langile mugimenduan sindikatuen artean dagoen batasuna, gaur hemen udal plazan, baina baita ere lantokiz lantoki milaka langile atera dira kalera, esatera, aski da genozidio honekin, aski da okupazioa amaitu behar da, Israelek bere jarrera bertan bera utzi behar du, Israelekiko harreman ekonomiko politikoak eten behar dira, eta behartu beharra dago Israel gerra ez den baizik eta genozidioa den honekin amaitzeko. Hemen Nafarroan badago gehiengo sozial bat, gehiengo sindikal bat eta gehiengo politiko bat aldarrikatzen duena agresioaren amaiera, genozidioaren amaiera eta aldarrikatzen duela Palestinako herriaren autodeterminazio eskubidea. Israelen okupazioarekin ere bukatu beharra dago eta eskatzeko ere bai Palestinarrentzako estatu baten aitortza. Eta guzti horren inguruan hemen gogoratu behar da, ezin dela ulertu, ezin dela azaldu Israelek Palestinak egiten duen txikizioa eta gauzatzen ari den genozidioa mendebaldetako herrialden babesa kontutan hartu gabe. Bereziki Estatu Batuena eta Europar Batasunena. Eta kontestu honetan, testuinguru honetan hemen aldarri zuzena dugu Europako gobernuei, Europako gobernu guztiei eta hoietan barne Eusko Jaurlaritza eta Nafarroko gobernua. Eta gaurkoan interpelazio berezia egin nahi diogu patronalari. Izan ere, patronalak beste batzuetan afera politikoen inguruko adierazpenak egin ditu, baina oraingoan mutu dago. Nafarroko patronalak ez du ezer esaten gai honi buruz. Zergatik ez du ezer esaten Nafarroko patronalak gai honi buruz? Zer dauka eskutatzeko? Zein da bere asmoa? Negozio egiten jarraitzea genozidioaren kontura? Genozidio baten ardian bere etekin ekonomikoak lehenestea eta negozio egiten jarraitzea armen salerosketa eta bestelako hornigaien salerosketaren bidez? Bada, guk hori ez dugu onartuko. Berehala harreman komertzial eta ekonomikoak etetea eskatzen diogu Nafarroko patronalari. Bertan bera utzi behar dira, hautsi egin behar dira, Europako gobernu hoien artean eta Israelekin dauden harreman bilateralak, arlo guztietan, arlo ekonomikoan, arlo komertzialean eta batez ere arlo armamentistikoan. Europak neurriak hartu behar ditu, ez dagoelako inongo justifikaziorik gaur egun ematen ari den babes hori azaltzeko.